Gaur nahi dugu prentsa aurrekoa egin, pixkat gogoratuz orain dela 36 urte, atzoko egunekin, azaroa 6an, egintzala, Saharauien kontra egintzan martxa berdea, eta baita ere 14an egingo da, ospatuko da, orain dela baita ere 35 urte, firmatu ziren akordo tripartituak Espainia, Mauritania eta Maroko zen tartean. Akordoik izan ziren guztiz Sahara herriaren aurka, eta gutzako hile hau da, hile beltza esaten duguna, azaroa da oso hile beltza bat, gogoratuz azaroan 6an eta azaroan 14an bi fetxa oso beltzak Sahara herriaren. Baitaren nahi dugu gogoratu, justu gaur urtebete, azaroak 8an, bukatu zala Elayuneko kanpamenduko konzentrazioa, oztak nola ditu, horre ontziran 20 piko egun Sahara herriaren 20.000 pertsona kanpamentu batzuetan, eta gaurko egunakin gobernu marrokiarrak egintzun desalojatu kanpamentu hori. Gaur egunean oraindik ez dakigu zenbat hilak egon ziren, baina badakigu egon zirela hila pila bat, bai desagertuak eta bai atxilotuak. Eta baita ere, gaur nahi dugu gogoratu, nola ez, urrian 23an baiketa egon zana Anrabunin, eta gure hirukidek eguanikan daudela gu jakin gabe nun dabiltzaten, eta nun dauzkaten, eta bere egoerataz oso kezkatuta gaudela. Urtero bezala, azaroan 14ko fetxa hortan, buelta hortan, egiten da Madriden manifestazio bat, juten geaz, estatu guztietikan juten dan bai solidarioak eta bai Saharako herritarrak, eta han juntatzen geha milaka eta milaka pertsona, aldarrikatuz fetxa hain beltza hau ez, egoen dela 36 urte, Espainik eta Marrokok, eta baita ere momentu hartan Mauritaniak firmatutako akordioik, eta izan zirela Sahara herriaren ez eriotza, zerdik handikan biziri daude, baina bai oso kontra biaien kontra.